Bide honetan ikusiko dugu zer dan ekuazio logaritmiko bat, eta ikasiko dugu ekuazio logaritmiko errezenak edo simplenak ebazten logaritmoaren definizioa aplikatuz. Zer da ekuazio logaritmiko bat? Ekuazio logaritmiko bat da honen moduko ekuazio bat, da logaritmo baten barruan isa dagoenean, hori da ekuazio logaritmiko bat. Kasu honetan, isa logaritmo bi oinarriko logaritmo baten barruan dago, beraz, ekuazio logaritmikoa da. Eta, kasu honetan, ebazpena, aurten ikusiko ditugunak izango dira danak honen modukoak, eta ebazpena izango da logaritmoaren definizioa aplikatuz. Hau da, hiru isaken bataren logaritmo bi oinarrikoa bat da, bi berbat, berdin, hiru isaken bat dalako. Hau da, geratzen da lehenengo mailako ekuazio bat. Bi, berdin, hiru isaken bat, beraz, bi gehi bat, berdin, hiru isa, hau da, hiru, berdin, hiru isa, hau da, isa, berdin, bat. Ekuazio logaritmikoetan, kasu honetan, esan izango beharrezkoa, baina beste kasu batzuetan, beste prozesu batzuk desberdinak erabiltzen direnez, soluzioak egiztatu behar dira. Eta egiztatu behar dira, zelan, ordeztuz, ziurtatu, lehenengo logaritmo barruan dagoena, beti positibo moten duela. Ez dela inoiz estero, ez negatibo izaten. Gure kasuan, hiru bider bat hiru, ken bat bi, positibo denez, baliogarria da. Vale? Eta gogoratzen duzu zelan izendatzailetan isa daukaten ekuazioetan idatzi behar dan baliogarria dala ordezterakoan ez duelako zer emoten, kasuetan baliogarria da ordezterakoan positibo moten duelako esan behar dugu. Beste adibide bat. Bat diren logaritmo hiru oinarrian, bi eki isa berbi ken bat, berdin bat. Bueno, principios, kasu honetan, bat biren hau, hemen dagoena, bezaldera pasako dugu, bi bat zatitzen dago hemen, beraz, bidatzen bezaldera, geratzen da, logaritmo hiru oinarrikoa, bi eki isa berbi ken batarena, berdin, bat bider bi, bi. Orduan, daukagu, aplikatuz definizioa, logaritmo barrukoa dala, oinarria, hiru ber emaitza, berdin. Parkatu hemen gehi behiko dugu. Eta orain geratzen da, bi isa berbi, berdin bederatziken bat, hau da berdin sortzi, hau da isa berbi, berdin lau, eta berez, isa berdin plus minus erro lau, hau da plus minus bi. Eta kasu honetan, biak ordeztuz hemen, biak baliogarria dira, zaitxik logaritmo barruan ordezterakoan positibo moten dabelako. Bueno, espero argi geratzea zer egiten diren ekuazio mota hauek.